Kaixo lagunok eta ongi etorri txorienera. Azkenean, iritsi da gure ostegunetako errezeta klasikoaren eguna. Hemendik aurrera ostegunero ingo dugu hori. Patrik Eronik, errezeta klasiko bat eta gero horren moldaketa. Gaur zein ingo du? Errezeta klasikuena. Gure etorkizuna bezala. Txipiroiak bere tintan. Hau da, beltza. Baita, etorri gara dotore, ontxe, oindala gutxi pijo deitu eskue, baina nik elegante nahi xa dut. Baina bera behitu ban elegante behitxo zako, Rekondaratxoa, behitxo ze guapa. Ai, zuzendari. Zuzendari alda. Hau, bera da, bale. Bueno, nola egingo ditugu txipiroiak bere tintan? Bueno, era pila badaude. Txorienen dagoeneko nik uste dut 2 aldiz izan dituguna eta modu ezberdinetan. Gaur beste bat gehiago, eta horrela egingo du. Lehenengo lapiko batean olio txorrosta bat jarri, berotzen, ogia bertan txigortu, baratxuri atala bota, eta bertan gero gorrituko dugu kipula eta piper berdea xerdan moztuta. Txipiroiak gainean jarri, eta zuritzen direnean txipiroiak atera, tomatea bertara bota, tinta pixkat ardo txuriarekin, eta hortziko du 15 minutu saltza egiten. Saltza berrindu, txipiroiak bertan sartu eta eginda. Eta arroz zuri batekin lagunduko du. Oliba olio txorrotada bat, baratxuria, perrexila, gorritzen hasten direnean, arroza bertara bota, saldarekin busti, eta 16 minutuan arroza eginda. Biak zerbitzatu, eta jan. Garrantzitsuena jatia. Bai. Hori be. Bueno, eta zigor, esan bitzut, saltxa ondo inbiuzula, zenik bigarren errestarako lapurtu inbitzut, aunque sea 3 koiaraka dela. Nik egun batean hemen Patri izan izun, nik guretxean txipiroia tintan egiten dienen, beti saltza erruz egiten dugula, zegatik, gero hori izostu egiten dugulako eta arroz txuria ero egiten dudanean, guri egia esan arroz txuriarekin txipiroi, tomatearekin arroza gozoa goten da, baina txipiroi tintan saltza egiten baduzu egin da, hori ja zoragarria izaten da. Zuk esango zen umezela 2.0. Bai. Ingo dena, kipula eta piper berdea hauek txikituta utziko ditugu. Ze behin ogia gorritzen hasten denean, hauek bertara bota beharko ditugu, eta dagoeneko moztuta beharko ditugu. Bestela, ingo seguna da, gure ogi hori erre. Moztu nik xerratan egiten dut, nahi duzuen moduan. Kontua da gero, birrindu ingo dugunez, ez gara erotu behar txiki mozten. Ze hau bai, birrindu ingo dugula saltza hau. Eta loditzeko lagunduko diguna da ogiak. Zema gustatzen gaten, sukaldari profesionale ikustia, holan txal mosten dauen marazkixak eta zenien oso trebia, eta holan askar ikustia. Zenbat atzamar moztu ditugu onguko lan, Nere nebak, sukalden itxen daulan, eta hontxe dauka, justo. Moztu da? Moztu da, bai, goitxaua. Guke aipatu izan dute, hosteleritza eskolan, lehenengo mailan, gaina asko izaten da hori, ikastea, mosketa ezberdinak nola dan, eta mostea. Eta egunero norbait mosten zen, eta egunero norbait mariatzen zen odola ikusita. Bai. Klasiko handi bat zen, azkenean 15-20 lagun egoten ginenan mosten, Leioako hosteleritza eskolan, lehenengo mailan, eta hor barazki asko mosten zen, eta beti norbait, mosten zen, 2 orduro ematen genituen barazkiak eta aurreratzen da hori, eta beti mosten zen norbait, eta horrekin, bateon bat mariatu ere egiten zen. Leku honian zauen, sukaldaritza eskolan, eta ez erizain eskolan hori izango zen gauza itxarrena. Erizain eskola onduan zegoen, orduan zerbait gertatu eskero, ala ere, ez dakit praktikako norbait izatea ondo dagoen aldamenean. Irakasleen bat edo. Eta, haizu honek, txipiroia saltxa beltzian, gaur estreinatzeko gauko osteguneko programa gaur errezeta klasikoa da, errezeta 2.0. Honek, bauko presentzia pila bat euskal sukaldaritzan, ez? Txipiroiak eta kalamarrak eta beti izan dieta, ez di bakarrik frigitxutak jaten, bebai? Saltxan. Hori klasiko handi bat izaten da, ez? Askotan atzerritarrei esaten dutena, ez? Atzera egiten dietela, ikusten dutenean, saltza beltz hori, ze gertatu hemen, zer da, eta pixkat atzera egiten dira, baina, ez da gurea bakarrik, Ez da guria. Nik, gaur goixien, ikusi dut Markesa de Paraberen liburuan, behin komentau gauen liburu honetan, agertzen die 3 eratara txipiroiak, kalamarrak. Agertzen die, ala Kantabresa, ala Donostiarra, eta ala Bizkaina. Beraz, argi dau, behintzat hemen, iparraldian jaten diela. Ez Euskal Herrixan bakarri, baina Santanderren eta, igual, Kantabrialdean eta bebai, jaten diela. Hemen, oikoenak azkenean, beti izan dira, ez? Kipulakin nolan... Pelaio erara esaten dira. Pelaio erara esaten dana, gero bezala plantxan, ero bezala tintan. Horren klasiko handiena, baina,
modu askotara prestatzen dira. Bueno, Italian tabe bai erabiltzen daue, txipiroi tinta, honek arrosak eitzeko, pastak eitzeko, saltzen daue supermerkatutan eta pasta espageti luziak bai beltzak. Eta jendeak niri hori, grazia emata usta zel, erosin hau lehengo aldixan, ni pentsatzen bai igual, kalamar zapori aukibiko zauela edo, eta ez dauki, jendeak esaten daue, hori ezin dozu aragisakin jan, ez, horrek ez dauka, bueno, nik ez dut tarrapatzen behintzat, Apur bat igual, puntutxu bat, Patri, baina ez da holan esateko, hau janda itxaski bajaten ari zara. Hori da, baina izena deko, al nero di seppia. Bai, al nero di seppia. Nero di seppia. Hola nenbiozu baina. Bai, hori da. Bale, barazkiak moztuta, olio, txorrota datxo bat, eta hemen gorrituko duguna, lehengo eta behin, ogia. Eta gero, jarriko du txipiroi. Parkatu, barazki ohe bat, eta ohe horren gainean txipiroiak egiten jungo goia. Hemen izan dugu, nik beste modu bat eitzekoa zen, labean egin genituen, jarri ohea egiten berdina, labean txipiroiak egin, 10 minutu 180 gradutara, ur hori, txipiroia botatzen duten ur hori saltzara bota, eta horrek ematen dio zaporea, eta bueno, beste modu bat, baina... Eso sekula txipiroiak laban. Nik, hori Martinek egiten zuen. Hori labean egiten zuen. Martinek ez, baina Martinez, bikoze oso zelan hartu duten arixa, Martinez Mortiñok idatzi zauen arte para cocinar. Eta bertan, 17. mendeko Felipe Hirugarrenak, Felipe Hirugarrenan sukaldari izan zanak, esaten zauen, txipiroiai, tinta poltsa kendu inbijakola kontuz, ze, hori, iztipu batez. Lehertzen bazan ero, txipiroia popatik hartzea bota garzala. Hori, pikutara errezeta dana. Beraz, antzen baten da, ez zauela ohitura hori jateko, ez? Da, ointxe, hain ospetsua dana hemen, etzala. Behintzat, estatu mailan behintzat, etzala oso ospetsua, berak, etzak isen ez ebez. Eta bueltatzen nahi da jendea jatetxetara jutea zelen garai batean, etxean txipiroiak tintan eta jendea prestatzen zituen, baina gaur egun zenbate prestatzen dituzte. Orduan jendea, egia da gaur egun, gure arategira juten garenean, txema dana, arategian txipiroiak tintan prestatu da dauzkan. Saltzen ditu. Bai. Txipiroiak tintan saltzen ditu eta asko saltzen ditu. Berak izan ditu. Asko, erruz, arategi batean txipiroia tinta saltzen ditu. Eta hor, katerineko olako denda askotan da, beti badaude batzuk, errezeta batzuk beti gomerrean. Arrain sopa, babarrunak, txipiroiak tintan, beti gomerrean, ze jenteak horrelako gauzak eskatzen ditu. Eta esan, gaur ikusiko duzu errezeta, ez dauka inungo misterioik. Txipiroiak garbiak, ni garbitu ditut hauek, baina nik uste dut garbituta eskatuta, arrandegian egun batetik bestera prestatuko izkizuetela. Zauzu, garbitxu dituzula zuk, ja? Horrek ni garbitu ditut, gaur goizian danak. Nik gero beste errezta badaukat txipiroiekin ze honen 2 puntu zure da, nik etxetik ekarri dut garbitu barik, beraz, nahi baduzu gure publikoa irakutzi nola garbitzen dan txipiroia handi bat, emongo zu daukeria. Baina, Patrik, gogoratzen zara, prestatu genituela txipiroi beteak patatakin da hemen nola ingenituen. Eta erakutzi nuen nola garbitzen zen bat, EITB nahieran sartu eta ikasi eta erosu garbitu txipiroia, bale? Gaur ez da denborarik emango, baina bai, urrengo baterako badakit. Bueno, berakatza, bertara. Bai. Hau, horretzen, eta hau ingo duguna da. Hemen, ohe bat gure barazki guzti hauekin. Ohe bat. Segatik, hau ez du, eta txipiroia gainean kolokatuko ditu. Ez da mugitu behar ezer, txipiroia ura botatzen jungo da. Hau, banan jarriko ditu denak hemen, txugun. Beraz, hau, erraxa. Bai, benetan, orain hemen, zate izuet, 10 minutuan ero, ikusiko zuen nola, kolore honetatik, pasako diren nolako marfil kolore batetara ero, eta txikitu ingo dira. Ohe bat, marfil kolorea. Ze polita, Notatzen da pijo polua ekarri dozula gaur. Biteli, izan dezagun pakia, Atzo txoni deitu notzun, gaur pijo, bihar. Bihar ostirala eta bihar esan dakoa berdin zaitz. Da, hemen dauki txipiroiak hankatxuak barruen. Bai, barruan inditu dana, aldamenetako buelta eman die, garbitu egiten ditu buelta, aldamenetako egaltxoak barruan daude, eta bere hankak. 2.0 txipiroia nola izango ziren? Ni honitzen jatetxe batean iten genuela hanka hoiekin, lehengunean ingen du moduan honek makai hau piperra beteta. Bai. Hartu tipula eta piper berdea txiki egin, erreosi ondo,
hanka horiek txikitu, horrekin nasi eta gero betegarri horrekin txipiroiak banan bete, baina... Nire etxean itxen die beti aragisakin bete. Aragisakin, Tipo Mari Montaña holan... Bai, urdai azpikoak salteatu izan ditut baita, inoiz, hankak eta ero hanka sartu, baina, bueno, niretzako errexena eta oso ondo geratzen dina, eta klasiko bat. Bai, ideia hau, ona da, bueno, behintzat, printzipioz erreza emoten dago. Da. Printzipioz. Da, patri. Gero zailtasunen bate sartuko zu, baina printzipioz erreza da. Txorinen bakizu trampaik ez dugu. Eta, bueno, gero, 17. mendian idatzi izan hori, Felipe Hirugarrenan sukaldari izan liburua. Baina, gero, mende bat ostian, inzan Galizian, ensaio sobre la historia de los peces. Idatzi izan. Eta bertan bebai, aztertu zauen, 18. mendian, basauzela, txoko batzuk, txoko da sepia antzerako bat, edo, bueno, txipiroi haundi antzerako bat, Galizian omen dala, eta bertan bebai, bere tintakin itxen zan. Erabiltzen zen txokua. Bai, txokua da sepia, erderaz. Hori da, bai, arixa hartu bihot, gauza bat kontatzeko, ze salobrein aldian da, nire udako etxean, eremu horretan, jaten daue, txotxos. Eta zer di, txotxoaz? Txotxitos die maizak, tipo hartua holan, harto mota bat. Bai. Eta bai, hori saltzen daue, eta tabernetan ematen daue lan azeitunak, olibak, txotxituak. Bai. Eta nik lehentzuna lehengo aldixan, flipa huin nauen egisa esan. Eta horre txipiroekin zekusi dauka? Ez, txokuakin. Altramusak. Ez dakit, sekula. Ez da zuen zuen sekula? Ez. Eta ez da daztatu ere? Eta zer di, hartoa hundixak? Ero, txikitxoak? Hartoa txigortut? Bai, eta... Egoz itxamoruen. Bai, jo, ez dut, ez dut nik hori. Bai. Hemen, jartzen duzue, ez dala hartua, die altramusak, dira hartu antzerakuak. Bale, ez dakit. Ez dut, ez dut inoz. Ez. Eta nunga da hori tipikoa? Egualdeko, Andaluziakoa. Galdetzen botzue, bueno, zuk badakizu. Bale, oso. Bueno, salobreina aldian be... Nun dau salobreina, nik ez dakit nun dauen salobreina. Salobreina dau, bueno, Filipinasetik, apurat urrein. Salobreina dau Granadan, baina ezke ontsa Filipinaseko historia bat kontabitzu. Ja, galduna, Filipinas eta Granada bitartean dau salobreina? Ez. Salobreina da Granadako egualdian dauen, kostan dauen errei txikitxo bat. Eta gero, Filipinasetik bebai esaten da datorrela errezeta hau. Bai, asmatu zala, nik hori entzun daukat, baina ezakit. Ezakit egisa esan, teoria da kontua asko dauz, eta hori, jesuitak 16. mendian joan ziren Asiara evangelizatzen, eta han egin zauen, bueno, bi kultura gastronomikuen eskontza hau, ez? Eta han Asian, erabili omen da, errezta bat txipiroiekin, eta, bueno, soja saltxakin, bebai, bere tintakin, eta esaten dabe hortik etorri leikela. Bueno, gu gurea dara esango dut. Bai, jazta. Eta zuek, benetan nola dan, ero benetako teoria, ero zein dan, ero baldin badakau zue, txorienea@itv.eus, eta bestela Instagramen eta badaude, eta sartu zaitezte, idatzi mesedez, eta gu botako dugu hemen. Aurrena, begiratuko du haber nola dan, ze hor, botatzea erreza izaten da hartu, eta idatzi gute, eta eske baizarna zabalgoa da, justo antxe asmatu zuela, 16. mendian Jose Manuelek, eta hori kontrastatu indala, noski, kasetario moduan. Batzutan be, teoriak mila dauz, eta zehaztasuna be ez dau aurkitzu, oza, zuk aurkitzen bozu be, jendiak igual ez dakin nundik datorren ez, jatorri xa. Hori, Bilbon bebai pasatzen da arroz tartakin. Bai. Arroz tartak, esaten da... Esto esango ez da Bilbokoa. Ez, esatu Bilbokoa dela. Baina badau teoria bat, Filipinasetik datorrela bebai, hori, evangelizazio honetik, ze han eitzen zauien, arroz tarta ez badakizue Bilboko pasteleixatan saltzen den tarta bada, baina ez dauka inungo arrozik. Orduan, esaten da bi teoria dauz. Bata, dala arroz esnian zapore antzerakoa da. Bestia, Filipinasetik datorrela, han itzen zauela arroz irinakin, eta gero etorri zienian, hemen ez daukagun arroz irina, eta jarri gauen, irina hemen daukaguna. Hor gero ondo inezkero jenteak iten zuena lehenengo da, esne hori infusionatu arroz pixka batekin, arroz zapore hartzeko, baina, gero ja arroz irina izan da, esan oso resatatzen dela, eta... Bueno, ni tomatea moztut. Tomatea beharrean, tomate saltza erabili alduzue baita, Naiz eta oinitzen godun gaian, tomaterik, Nikolasan ez zioten bota, eta esaten dute bera, Casa Nikolasako txipiroiak tintan zirela, agian,
agian munduko honen. Bai, ospetsuenak edo nik. Ospetsua bazin. Hori entzun dut, nik ez ditut probau, baina hori esaten da. De hecho, bueno, Jose Juan Castillo izan zala Casa Nikolasako sukaldarixa, hiltzan Juan San urtean, eta arginanok Instagramen jarri zaben argazki bat, eta jarri zaben Goian Bego, sukaldari honen izena, eta maite mindu zitxula bere txipiroiekin Albako dukesa. No. Eta Albako dukesa, joaten omen zan Casa Nikolasara, eta udaro, eskatzen zitxun, txipiroiak saltxan. Eta berak ez zitxun botatzen ez tomaterik, eta olixua be oso gutxi. Bai, guk olixua gutxi bota dugu, baina nik tomatea beti botatzen dut. Eta bai egiten duara, berak egiten zuena, berak esaten zuena, Jose Juan Castillo, tomate pila botatzen zen, ero kipula pila bat. Kipula asko eta kipula horrekin gozatzen zuen. Guk hemen kilo bat txipiroi daukagu eta kilo bat kipula jarri dugu, gehi bi piper berde. Eta kipula gureak, hauek amari lapurtu dizkiot. Orduan, eta ikusten duzu, ja pixkanaka nola kolorea, ahoa izten doa. Zer gaina, jenteak hemen txotz bat jartzen dira. Hombre, asko betetzen badituzu, baina normalen txipiroiak, ja, egiten dituzunean, ahoa bera bakarrik itxi. Ez da ufaltan. Ez da zetan. Eta ja, pixkanaka kolorea aldatzen ari da, beroa ari da danean sartzen, eta lasai, kipula ez dala erreko. Ze hemen oin, hor aspira joaten ari gara txipiroien ura. Eta hemen ari da hor ja sapore guztiak eta hemen batzen eta hori. Eta nipien bitartean ingo duena arroz txuri bat. Arroz txuria, arroz pilaf. Deitzen genien modu teknikoki hostaleritza eskolan. Eta nik bai egiten duena da, oliba olio txorrota on bat jartzen dut, eta baratxuri atalak osori jartzen ditut, eta gero nahi izan ezkero hauek kendu inaldituzu, jende bati bai gustatzen zaio zaporea, baina igual baratxuriak aurkitzea ez. Eta txiki mozten baduzu, umen batek beti aurkituko du, orduan egiten duena. Bi zati handi bota, hor pixkat gorritu, arroza, eta gero hemen istuagoa da, lehengunean esaten genduen, egin genduenean paella. 3 aldiz ura gehiago. Hemen daukat doblea eta pixkat gehiago, hemen ez zaigu horren beste lurrunduko, ez da horren zabala, lapiko erabiliko duna pixkat estusiagoa da, orduan, hemen dago, 250 daukat, eta 600 ura erabiliko dut hemen, bale? Oso ondo. Bezaz, guk lehen esan dugu, txipiroiak aragisakin jan edo ez, bezuk aragisan puntua ematzazu arrozai saltsakin. Salsakin. Saltakin. Salda bat. Aragizaldia. Ni beti aragizaldia erabiltzen dut. Arrozai txeko, aragizaldia. Eta hau ere labean bukatu alko denuke. Legunen ingen duen paella moduan, labean ere bikaen bukatzen dago, Oso ondo. 2010an itxi zan Casa Nikolasa, eta, Castillok bidali zotzan Albako dukesari mezu bat, esanez, horrezkero udaren baten etorten bazan Donostira, eta gure basauen txipiroiak berriz probatzea, bera joango zela Albako dukesan etxera, eta ingo zotzala errezeta hori. Zu joango zinen txorieneko, ez dakit, jarraitzaieren baten etxera errezetan bat kosinatzera? Tokatzaiat. Tokatzagatzu? Legunean berro eta mar lagunentzako hor, Otze, honek txirrilundari elkartea laguna dia, eta zigor, afari bat inberdu baina hori laguna die. Laguna die. Jarraitzailea bada zeatik ez dut ingo. Ez anonimoren batek bidaltzen batzu. Alba, jungo zan da holan emango zan ondo, eskupeko ona emango zion, Are, diru falta esan egu, ez du betxan okiko. Baina gurotezan, zuk zeuk, ingo zenun adibidez, ondarruko batek idazten batzu, joango zinen? Edo debako batek? Edo debako batek, edo getxoko batek, bai. Nik orduan bidarikotzu, baina guia laguna gara edo ez. Ja, 2 hilabete hostien hemen. Baina getxoko ez dut esan zu, getxoko norbait esan du, zu arrasateko za. Baina getxon bizinaz, ja, getxon empadronauta nao. Sentitzen zara? Pertsonia nungoa da, hori galdera, nungoa da, jaiotzen den tokikoa, ero bizian tokikoa. Ni esket txaketera bat naz, orduan, getxokoa naz, arrasatekoa naz, miramonekoa naz. Zuzarena da, arrasaten zara, bizkaitarra eta getxon zara gipuzkarra. Hori askotan gertatzen da. Inungu ez, baina, bueno. Betxo, ikusten duzu, nola doazen, betxo aitor sartu hemen kamara, Ikusten duzu, ja kolorea nola aldatzen zein, eta batez ere, tamaina, Marfil kolorea. Eta tamaina pixkanaka txikitzen. Beste 5 bat muinetu utziko diot, eta hemen berakatza gorriluta. Ja, olioari eman dio nahi gendun zaporea. Orain, arroza bertan bota, perrexila. Bai, beldur gabe. Eta hemen nahi izan ezkero, ez baduzu perrexila ikusterik nahi, egin alduzuena baita, erakutsi du hemen behin baino gehiagotan, 2 adar perrexilanak bota bertara, gero atera, eta horrek zaporea eman dio, olioak hartzen du persiaren zaporea, eta listo.
Eta ze izan da fan batek eskatu dutzun gauzarik olan arraruena. Igual, bixartik aurrera eskatuko zue txoixo eta txokolate bokadioa, baina momentu zera eskatu dutzueten olan. Ez eskatu nire inoiz olan. Gauzarroik ez? Oso klasikoa. Igual, karreratan eman trukoren bat erakustia edo... Jentia ni baino gixo dakia, padre. Bueno. Ni zer erakutziko zat inore. Zu baino gutxi xau dakizien jendia. Niri adibidez aldostazu pila bat erakutzi hori lasterketai buruz, ez dakit bosinatzi buruz. Erakutzi notzun mendixan denbora ustixen jaten da eraten, jun bada. Bai, egisa da. Hori, eta gaina, gratis, Momendi hori gratis. Bueno, niko bai emongo zot eskupeko. Ez daukat albako dukesan hainbeste diru, baina, bueno. Nik gomendiak eskatuko izkizu eta gian sare sozialetan da, nola elikatu behar diren sare sozialak, ero. Zer ordutegi da hola jendeak gehien ikusten duena sare sozialak, ez dakit. Noiz dago jendea, hor badago ordutegi bat esateko, zerbait zintzilikatu behar baduzu, arratzaldeko 6etan zintzilikatu. Orduan da jende gehien ikusten. Badago ordutegi batzuk. Hori da, txipiroiak txabaltxanen jatorria bezala. Teoria 1000. Ontxe, nik uste dut, funtzionatzen dagoena da, zu kontabizuna interesgarri izatea da berdin da ze ordutan botatzen duzun. Baina ez daude hor baina esaten da, ez? Esaten da, beratziretan, eguerdian, jende gehiago goten dala begira eta pertsona gehiago hori iristea posible dala. Hori holan da? Lehen lehen kronologikoki argitaratzen zen Instagramen, baina ointxa algoritmoak gora eta algoritmoak bera, aukora pilo bat ematen dau, hori, zuk argitaratu zeike, gurosun orduan, ze agertuko jako, jendiai lehen hau edo berandu hau. Ezkenean, misterio bada. Beraz, zuk, ez dakit, sare sozialak elikatu nahi baditzuzu da jende askori heldu, argitaratu biosuna da, eurek nahi dauena irakurri edo eurek nahi dauena ikusi edo kontsumitu. Orduan argi eukin behar duzu, ze pertsona gana iritsi nahi duzun. Hori da, edo segurosun zuk lortu pertsonalki bebai. Zuk segurosu lortu. Ni txipiro jau guzuak atatze. Horrekin ni ja gaur konformatzen az. Hori orduan lortuko zu, ikusiko zu. Bidian badabil. Txipiroiak, badakizue, bi puntu dauzkate. Txipiroiak ero gutxi egin behar dira, ero asko da. Tartean geratzen bagara, beti pixatoan txikloso geratzen da. Eta egia da, garai batean, denbora asko izaten genituen egiten txipiroiak, luze. Eta gaur egun ja gutxiago eramaten da, gutxiago egiten da. Orduan hemen, ja, ikusten duzu, eta ura, hemen zenbat ur bota digun, nik honi saldarik ez dio botatzen. Behar izaten bada, gero birrinduta gero agian, ondo egoten da, arrai salda pixka bat eukitea, ero aragi salda pixka bat, eta lodiegiak geratu bazaigu, salda horrekin pixkat fintzea. Ardo txuri pixka botako diot, eta gero birrintzeko garaian jungo gara ikusten, ea gehiago behar duen. Kontua da, behin saltzain da daukagunean, txipiroia berriro barrura, irekin aldi bat, eta beti esaten dana. Saltza kontuak, Patri, noiz egoten dira goxo bauak? Urrengo gunean. Orduan bihar daztatu beharko ditu. Bueno, gaur bai. Gaina txuriz jantzitat horri gara, igual ez dugu aukeratu eguna proposena txuriz jazteko. Beraz, saiatuko gara ez zikintzen. Zikintzeko armaduko zu gaur, nola? Eskara zikinuko, ez? Eskara zikinuko. Ondiokanz, tintia ez totzazulako bota. Ikusiko gero. Ez zizu hain askar berbain, gero bestela ikusiko zu. Bueno, zuk zenbat ordainiko zinun hau Jose Juan... Bueno, zuk probautu daukotzu Kastillon txipiroiak? Ez, eta zenbat ordainiko zinun ointxe hori jateko? Baina, normal, presio normal bat. Hombre, oin ja... Igual apuro bat geixau ze, hombre, gauza bat berezixa da. Baina berezixa, eta... A ver, ni beti ez dut, Patri, noberari gustatzen zaizkion tokikoa diago zuak. Agian, niri gustatzen zaizkit, ez dakit, lehen egiten zituenak, Jose Ramonek, ez dakit nungo bentan. Hori bakoitzei gustatu da, zailo. Egisa da. Zan, arira joateko ez horregia. Bai, nizien bat ordeinuko nuke, plater bateatik 20 euro horrela. Ez que, bueno, agertu da Kantabrian, La Solia tabernak, ez dakit, bueno, irakurri dozun notizia, ze berak esaten dau, azkenean taberna bat aukitzeak, diru asko kostatzen dauela, azkenean pertsonala ordaindu biozu, janarixa, argixa, ura, dandana, eta zu joaten bazara jatetxera, edo tabernara, da, esposu USB kontsumitzen, ordaindu biozu bai. Gero, menuan... Jute harren bakarrik? Bai, menuan agertuko da. Kontsumiziorik ez, 1,50.
Ze, esaten dau, zuk aurki bat okupatzen basabiz, kontsumitu bidauen beste taberna, beste pertsona batek, hori bai. aldauela aprobetxo, baina... Baina, nor juten da taberna batera, jesarrita gotera holan ezer hartu bari golan? Igual, beste baten aldamenien zauz, da bera zeo hartzen da bila, igual zuk ez daukotzu, ez goze, ez egarririk momentu horretan, eta kobraukotzu igual, ze pentsatan atzu zuri hau? Hori, norbaitekin juten bada, berarekin dago, orduan, ez da, hortik kobratzea... Ja, lehen, Alberto esauzta bebai, zapateri xatan eta batzutan bebai, hori zapata probatzeko da kobrauko dauela, edo, bueno, hasi diela pentsatzen, hori duela urte pare batero esan zen, ni badauzkat dago, eta egia da, ni laguna dauzkat, kirolden da dauzkatenak, eta beraiek zaten, guk batzutan bezero batzuk, atetki sartzen dien, segituan bezain pronto badakigu. Hau, etorriko da, zapatilla probatuko ditu, ikusiko du zetaia daukan ondo, eta esan, bueno, pentsatuko dut. Eta 3 egun berandu ikusiko du kaletik zapatilla horiekin interneten erosita. Gainera, igual, zuten dara zoiaz, da aitzaki hori jartzen duzu pentsatuko dut, baina danok esaten dugu berdina, ez? Eza, nik horretako ez, baina zuk zehoze dakitzunean ez dozula erosi bier, nik uste dut mundu osoak esaten dela pentsatuko dut, igual, ez dakizetako, baina bai, eta bueno. Esan, hori oso itxusia iruditzen zait. Eta onzien, ez dakit, baina, bueno, denda batek baino gehiago, bueno, hori proposatu zuen, eta hemenik aurrera esatea, bueno, probatzeagatik 20 euroko baratuko ditu. Eta, bueno, ez pasalizgu, ezkenean, bueno, horrela jarri behar da, claro, erreza da hor sartu, eta sarean aurkite dituzu, ez da, 10, 20, 30 merkeago, eta haiek erosi, baina, zure denpora eskaini diozu pertsona hori, ez? Bai. Orduan, nik ez dakit nola egin beharko zan. Zaila da, ez? Baina iritzi xa ondiokan ez daukat garbi, baina bai, kontsumitzaile bezala bai, ez dakit gauzak ondo inbitzu. Bueno, tinta daukat hemen, txipiroiena, eta ez da txipiroiak garbitzean atera dudana, onartu beharra daukat, gaur egun oso komodoa dela potoan saltzen duten tinta hori, sobretan dagoena, ingo dudana hemen, ardo txuriarekin disolbatu, eta guk hemen egiten daukagun saltza honi bota eta pixkanaka hasiko da itxura hartzen honek guk nahi dugun azken emaitzarena, ez? Bel-beltza. Bota. Hau, supermerkatutan da, esposo txipiroien tinta, bueno, espaitxuzue txipiroiak garbitzen da horko tinta poltsatsuak lortzen, saltze dituzte soskaiutan eta olako sobretsuak, ez da? Sobreak eta potean bebai. Eta arrandegi gehienetan bebai potoak badaukat, olako poto txiki bat izaten da, ez da izan bat. Gramo desente izaten ditu, horrekin txipiroia denbora aldi baterako izaten dituzue. Eta arrandegian bebai danetan izaten dute, eta, bueno, ni gaur egun, egia da, batzuk esatu dute, txipiroiana berea hobea dela, nik biak probatuta nuke jakingo esaten hau naturala da, eta bestea da potekoa, ero sobrean saltzen duten. Horren beste haino nik nuke jakingo esaten. Orduan, lasai, bai dala garestiagoa. Bestean, txipiroiak erosi dituzu eta tinda bertan dator, eta honekin ordaindu behar duzu. Sobreak balio izaten duten 30 centimero lako sobre pak batek, bai, eta potoak 2 euro balio izaten dut. Orduan, bueno. Ardo txuria, bertara, tapa kenduta utziko dugu, eta hemen, utziko dugu alkola lurruntzen. 5 minutu gero tapa jarriko dugu, eta saltza hori 15 minutu behar da, eta da bakarrik birrindu, iragazi nahi izan ezkero, eta txipiroiak, tinta horretan, azkenengo 5 minutuko irekin aldi bat ematea. Eta arroza, hemen doa. Plop, plop, plop. Badoa. Saltza pixka behar zen duela esan didazu, ez? Bai, ikusi dutzu, bai, kasu indostazu da, indozu soberan, baina oso soberan, ez? Soberan, a ver, soberan ez, txipiroi, saltza, sekula ez dago soberan. Hau ez dago inoiz ere soberan. Orduan gero etxera eruingo zu. Eta, aipatu genuen Donostiko tabernai, afugo negro goratzen za. Bai. Beraik egite zutena, txipiroiak, Black Rabat, ez? Jarri, Black Rabat, birrindu, gero horrelako aroetan izostu, eta gero tempura batetik pasatu eta hori frejitu. Eta zan, hau zan, ezkene. Nik hori ikusi nahen lehenko aldiz han izen zan, eta ointxe taberna batzuk badauki da beti akordatzen az Donostiko taberna horrena. Bueno, gaur erabaki du zikinduko gaela, ez, Patri? Txinoa rapatuko dira. Kamaratik kanpo noa, ontxe nator. Txinoa mesedez. Hola, zutik, eskarrik asko.
Sukaldean batzutan 2 lagun behar dira. Kontuz, Lasai. Beti ondo beteta dagoenean. Eta aldea dago, Hau, ni txipiroi tinta badaude saltza batzuk, badago iragazki fina, eta ero dago beste hau, txinoa odeitzen dana. Bai. Finetik gauza batzuk pasatu behar dira, eta beste batzuk pixka lodixagoak geratzea gustatzen zait. Arraizopa tartean. Arraizopa nik hemen dipaztu. Listo, eskerrik asko parte. Eta hau pixkat, ikusi duzue, txipiroia badauzkago, baina tinta behintzat, latz egin du, eta eskara zikindu. Eskara zikindu, ja, behitzen nabie, baina... Ez, eskara zikindu. Gero igual jaterakoen bai. Ez, hau, atzera. Eta orain, bezan dakoa, arrozain daukagu, eta hone behar du, hoxe, azken irekin aldi bat txipiroiekin, baina berez jain da daude, 10 minutu ero. Eta urrengo egunean beti gauza hauek, txalmasaiak, bustana, tripakiak, horako saltza kontuak eta beti urrengo egunerako beti hobeagoa egoten dira. Baina, bueno, guk ez dizu itxan araziko, eta dastatuko ditu goin. Eta noski, klasiko handi batekin, arroz txuliarekin. Horako molde batean jarri. Horako ustai baten, zuri guztai. Oindara, espati, ez tozula erabiltzen, Txorien hasi nintzenean beti ustaiakin zabien da. Oindara, hastiak ez dut ikusten. Katillu bat erabiliko. Katillu bat gaur. Etxean katilluak gehieno daukazu. Nik erakutziko izu eta arroza nola ez itxatzi katillu hortan. Eta hemen, urrau... Bai, barrura. Mesedez. Hori da elizirra. Bai, Bai. Horre dauka zapore bat. Jota, zelan usaintzen dagoen honek. Ja, bakit kamaran beste aldean ezin dozula usaindu, baina... Hau egun bida gozo-gozoa. Ze tamaino goen. Hombre, haundixe ez? Haundixe gisa. Bueno, fina nahi bozue plateratzea, ba txikixa baina. Eta oin, zerrin behar da, beti zerbait maira atera baino lehenago, irakiten hasten danean, gatz puntua probatu. Pentsatzenen probau. Hori bai. Baina ez, gatza beti probatu behar da. Ze, hori ohikoa da, jenteari esaten diezu, gatza badauka? Bai, bota diot. Ja, bota diozu bai, baina probatu duzu gatz puntuan zer moduz dagoen. Ez, bueno, dena, maira atera baino lehena, dena probatu egin behar da. Bakitzu, nire amamaterek ez dauela sekula probatzen gatzana, eta dauzka bolondrez, lehen zeuzkan bolondrez pila bat, zaukizitxun 5 seme alaba, eta ontsen iraitita beti da beratzetik. Fernando, etorri ahi zukaldera! Eta Fernando probatzen dau. Baina, probatu egiten dau. Baina nire amamak, probatu egiten dau, baina nire amamak sekula ez dau berak kosinatzen dauna probatzen maira heldura arte. Inoz, ez dakiz egatxik bera dauka mania hori, eta bai, eta beti niraitita Fernandok probatzen. Eta zer, igual bera, ez dakiz sosoti pekatzen duelako, ero nahiago duelako besteen eritzia, berak oso ondo kosinatzen dau, osea, kriston ondo, baina ez dakiz, oitxura hori hartu zauen, beti, eta bai. Beti biltzen da bolondrez bila, gabonetan ez da falta, baina aztien zier, aitzea. Bueno, ez da lantxarra. Eta, bueno, eguerdirako, goiz janaria prestatzen dena etxean egon, berda? Oin bai. Bueno, bitxartean, esan dakoa guk, honek inda daude, eta gure programa zuzenekoa danez, dana zeituan inbardo, baina berez beharko luke 10 minutu hemen egozten, baina, bueno, guk zeituan jango dugu. Nik badak izu segatxik esatutu nire amamana. Zeba? Zuk probatzen emoteko, baina ikusten dute, ez tozula arrapatu. Ez dut arrapau, ez. Hortik junda. Proba bitan probau, a ber, zer moduz da. Zigor, iturrieta. Ni batzutan, zuzenean, aurpegira botein bat zait, Patri. Ni batzutan... Ona da. Azkenengo golpetik, pixate. Zer moduz, ondo? Oso goxua. Puntuan ondo. Eta hau izaten da, nire bizi hau izaten da. Berakatza. Ze hona. Bueno, trukoa. Hori besta ez tozta emoten eske, benetan. Hartu, berak asaldi ez pikantiz. Broma da. Beti, ematen badu zerbait, inbar duguna da, olioarekin ondo guzti. Gero ondo. Kapa bat edo geruza bat. Bai, askatzeko gehien bat. Zer gero nahi duguna da, hau ondo, ditu. Kompakto jarri. Kolore politxa dauka arrozak, Eta perexiakin eta aragizaldakin geltxukako. Arroz, bello, gure txian. Hau bai marfil kolorekua. Hola, ezer barik ja jango lauke jente, gure txian. Bueno. Habitu, dotori da. Bertan, eta oin, koiara handi bat, eta inguruan, ze jarriko razio una, ez? Bai, jarri batzuk.
Normalean, 5-6, tamainan arabera... Txipiroiak, hau naiz, eta kilo bat izan, txikitu itxendie, beraz, talde handi bat basarie, erosibiko zue txipiroiak desente, ez? Bai. Egia da, honek, saltza kontuak eta Patrikero, zerrekin laguntzen die pila bat. Bai. Ogixakin. Ogixakin, hemen azteza bustitzen gero ogia, eta... Betxu ze politxa? Azkenean, tripa, ala nola, betetzen duzu. Betxu, plateran ideia hau, politxa, arroza erdixan, txipiroiako lan, aldamenean, zenik normalean, gainien jarriko nago, baina ideia hau, lapurtza duzu, ze gustau jat. Eta hau, gozua, baina nasketa biona, gozua hua. Ikusgarria. Hemen dauzkazue gure txipiroiak beretintan. Hau eman goztazu probatzen, ez? Mesedez. Zule lengo. Eskerrik asko. Zorregatik. Nik igual hau, laban ez tobier, ze hau bokauz jan biot. Zikitzeza, ja zure errua da, Bai. Nien, martxa, eskinean. Ez nazik induko lasai. Oso bero da, Patrik. Txui. Ifu! A ver. Bai, ni berdin esan banen. Ze hona dien betiko klasiko. Oso goxu hau. Klasiko bikaina eta erresta 2.0 bai bikaina izango da. Lehengo programa honetan egin dugula erresta tradizionala eta ointxe zehose apurtxo bat modernuagoa edo 2.0, nik hau aizian jatetxean probautako txipiroi taiarin batzuk die, eta txipiroi taiarinak nola ingo ditugu? Txipiroia jarriko dugu gozoki forma noran film papelakin, xafla finetan moztuko dugu eta espageti antzerako bat sortuko dugu. Gero hori berakatzakin eta olixuakin eta perresiakin gorritxuko, zuken jako txipiroi saltxa oinarri moruan, taiarina gainean, eta titau. Lau osagai da, oso errez, baina hemen osagai pila bat dauz, ze lehen zigorren errezetia aprobetxau dut, saltza lapurtu dotzat, eta hori erabilikot, beraz, eskerrik asko. Hau, jatetxeetan egiten dana da, normalean izostu egiten da txipiroia begia hundia eta ero mosteko, urdai azpikoa mosteko gaiuarekin, horrekin fin-fin eta taiarin fin-finak ateratzen dira. Etxean egitea badao, eta, Patrik egiten da moduan, ero laban batekin, zorroz batekin, kontu zibilita. Eta 2.0,3 geratzen da honi, jartzen dizu gainean holan. 2.0,3. Bai, temperatura basuan indako arrautza bat. Bai? Osa, zuk esaten duzuna dena, gehi arrautza bat gainean holan galdarreztatuta, ero uretatik pasatutako olako arrautzat. Hori aldozu danetatik jarri. Gukin gau. Hori da brutala. Hartu da, zigorrek garbitxu dugu, beraz, eskerrik asko. Zigor, berez... Ez zion esan behar, esan bat zion, nik garbitxu du zigorren azalpena jarraituz, nik bai esango nuke. Nik ez daukat zetan gezurrek esan behar. Beraz, hau, honei, buelta emangotzau, holan, gutxinaka, emangotzau buelta, aldostazu hau eutzi? Bai. Den, eutzi dutzuten nik moruan, hau... Txinua. Iragazia. A ber. Honek, gutxinaka, emangotzau bueltak. Eta nik, probau nabele lehengo aldiz pasta txipiroiekin izan zen, pasta normala, garixakin indakua, eta gero txipiroiak gainean. Txenkenduko igual filma. Bai, eta gero bilduko. Bestela itxasten da. Bai, probau nabele lehengo aldizan, pasta ala kalamarata italian deitzen jakona, ez? Eta gero, aizian jatetxera joan nintzen, Josemi Olazabala gana, eta hor probau nauen txipiroi, hori, errezeta hau. Eta gero, interneten ikusi da, nahiko erraz imita alzana, eta, ikusiko. Bai, zelan geratzen da. Holan, eta aina inbar da hori, zu bizian salteatu pixkat gero, eta, azkenean, taiarina deitzen zaie, egiten dana da, moztu fin-fin, eta taiarin itxura hartzen dute. Ez dira taiarinak, noski. Baina, itxura horrena daukate,
Eta, bueno, oso, nik kuadriakoei behin inoiz egin ezan diet hau, eta gustatu. Baiz, berezuk hau inda Hau daukotzu. nik kuadriakoei behin baino gehiagotan, eta beti indi eta arrautzarekin, arrautza batolan, gaina temperatura basuan indakoa, jartzen didez gainean, eta ero hori apurtzea, eta nasketa hori txipiroiak salteatuta, tintak, arrautzaren gorringoa eta hor dana daiola esaten dana, oso goxua eratzen da, eta begi biztatik bezartzen da, eta, bueno, politia izateaz gain oso goxua da. Hemen, azkenean lan gehien daukana da, tinta lortzea da, ez? Tinta egitea, baina, bueno, gaur egun, tinta eginda ere saltzen dutela, bai, tinta paketetxoak, bai, txipiroi tintaren paketeak, tinta ez, saltza eginda. Bai. Txipiroi saltza eginda da, saltzen dute. Bestela joango gara hori zure lagunan arategira. Bai, hor txipiroiak erosi eta ero saltza baliatu, eta hori. Orduan, hemen gozoki forman jarri film papelakin eta ondo estutu eta gero joango gara holaxe mosten. Beraz, alan ataratzen die, olako, bueno, txipiroi hau motza da, ze ondiokan ez daukagu asko, baina ointxe ingo olako, espagetitxo batzuk edo, bueno, taiarin batzuk. Eta hori, eta egunen batean jatetxe batera juten mazatera, luzengak eta fin-finak eta lortze dituzte, eta da horregatik, azkenean, ez pentsa labanakin gu baino, bueno, bai, gu baino abilago badira ere, baina da ere, gehien bat iten dutelako hori, urdai espikoa mostikoarekin hartu, eta egin fish mostu, luziagoa dauz. Eta nahi oso moduan. Bai, baina hori karpatxio, bai, haragi karpatxio bat, jatetxe batetara juten mazarete, anateako izu, fin-fina, hori iten dutena da, beti izostuta dago, eta egiten dute gero, urdai espikoa mostikoarekin mostu, eta listo. Eta poliki. Hau bai, ontxe da, esan dut lehengo aldixa dela, itxen naula, ontxe, hola ninja be. Hola ninja be. Hainbeste plastiko erabili biharrean be. Bestetara finagoa pixka lortzen da, eta azkarra dago. Hemen, atal batzuk, bakuzen lortzen zuen bestetara, alde batetik dena tamaine berdineko. Hemen oin lortuko zuen alde batzutatik finagoa, beste batzutatik lodiagoa. Bitu honek, Bastante antzerakoak izaten die. Oso profesionala. Bueno, beti esaten dara, txorienen ez dago tramparik ez ezer. Zaten dana, zuzenean, zuek ikusteko nola egiten dan, eta nola hanka sartzen dugun, eta nola saiatzen garen hanka sartze horretatik ataratzen, eta... Zanik hau ingo nagoen, lagunak onbidatzen bai itxuzu etxian, ze ikusten duzu misteriorik ez daukala, hau bai soberakinekin inzeikez, asteburuan indozu nolan txipiroi batzukin, eta hau zerbitzatzen bozu, azkenean, geratzen zara, puntazoa da, Bai, puntazoa da. Egia da zuk esaten diozu, txipiroi tailarinak, eta uste dute, dala pasta tailarinak benetakoa, ez? Eta beltza saltzen duten horietako, zuk esan duzuna lehen. Bai. Baina ez, azkenean da, txipiroia, forma honekin moztuta, ez daukala beste zer. Azkutan, errezeta guk hemendik aurrea ostegunetan nahi dugun egin da, hori, betiko errezeta bati, buelta eman, eta beste egosketa teknika batzuk erabiliz, edo beste egiteko modu batzuk erabiliz, errezeta hortako osai guztiak erabili aldala, eta moldatu pixkat, ez? Nik uste dut lehenko kapitulua ondo da bila joaten, ez? Edo? Pentsauko datorren asterako ze ekarri, baina ideiari baldin baduko zuen, bai, errezeta tradizionalerako, bai, 2.0 errezetarako, zuek idatzi txoriene abildua itv.eus edo idatzi Instagramera abildua txoriene eta idatzi guzue. Bitartian hemen dauzko gure, tailarinak edo, hemen zerbitzatuko dugu pasta bat izango balitz moruen, eta geroz eta txipiroi haundixagoa, tailarinak be luziagoak izango die, da azkenian, igual tailarinan antzeraku hauak. Atarako zazu platertxo bat? Boi. Zonekin ja? Kolorea beltzien igual. Kolore txurian. Badau plater bat daukala txuria eta holan ontzitxo bat? Sakonan? Bai. Sakonan ezo? Hor gurot, bai. Hori da nire ideian. Oso ondo. Hementxe. Berorri. Hementxe, bai. Orduan zer, oinarrian tinta? Oinarrian tinta. Saltxa bat izango balitz moruan. Errezeta ondo atarako da gehien bat oinarrian nire tinta dokalako. Bai, meritua danan moruan. Eta ze ondo garbituta gaban, Xuria. Ze ondo garbituta gaban. Eta hau, gaur, slow foodaz ez gendu nintzen behar baita.
Bai, eta gainera, bidali dau gure lagun Aitor Bondiak, bidixe bat. Bueno, Patri, zigor zer moduz, gu une honetan saio bat prestatzen ari naiz. Badekizue, larun batero, Radio Vitorian eta igandero eta jai egunetan Radio Euskadin. Eta hori, slow, ondo pasa, bigote! Aitor, eskerrik asko. Musu bat zuretzako bai, eta entzun duzu Aitorrek daukan programia... Radio Euskadin? Radio Euskadin, bai. Eske, Josemi Olazabalaga, dala, aizianeko, jatetxian sukaldarixa, errezeta hau, lehengo aldiz daztatu nauen lekuan, bera bebai dabile slow food mugimenduan barruan. Beraz, ari da dator dana. Bai, slow food mugimenduan sorionez gero eta jende gehiago batzen ari dan mugimendua da, oso interesgarria, janari askarran guztiz bestaldea, ez? Eta, ertako produktuak erabili, gosketa luzeak, lasai, presa gabeko, txorra da. Txorienen itzen daguna. Gutxura da. Beraz, hemen dauzkau, gure txipiroi taiarinak. Txipiroiak saltxan 2.0. Hartuko bat? Bai. A ber, ba. Eta horrela izango da ostegunero, hemendik aurrera. Marmitako egiten duela, Patrik? Nik hartuko nuke, eta ingo nuke, zagar apar bat, atuna, ezakitolan, sashimi gainean, bako zerbait. Beti, puntu bat gehiago. Momentuz bixer, barikue da, eta etorriko gara beste bi errezetekin. Musu bat? Hau zona. Gozu, ez da? Kontau.